Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Koldo Tellitu, ikastolen elkarteko lehendakaria. Eguerdion, ongi etorria. Eguerdion, bai. Bueno, gaur hasi dira, klasera bueltan, hainbat eta hainbat ikasle, pixkanaka Euskal Herriko ikasle guztiak ari dira gelara buelta hori egiten, eta bigarren ikasturte honetan ere pandemiak markatutakoa. Bai, egia esan da, esango nukenik ere, praktikoki iaz amaitu genuen neurri berberekin hasi garela, eta horrek esan nahi da, ez dugula aurreko ikasturtean egin genuen esfortzu handia titaniko egin beharko, ezta? Pasado urtean presidentesaltasuna berreskuratzeko, egia esan da ez genuen ezagutzen egoera bazan, eta horten behintzat ezagutzen dugu. Horrek ez du esan nahi ere esfortzu handia izango denik, baina behintzat hori kendu dugu eta nik uste dut lasaitasun gehiagorekin hasi garela. Bestetik argi dago ikasturtea hasi honetan zuhurtasunean oinarritutako estrategia baten aldeko apostua egin dela eta egia esan da logikoa, ezta? Azken finean pandemiaren bilakara ikusita, ez du emoten beste zertarako. Batzu pentsaten genuen ekainan edo ustelean beste gora baten egongo ginela, baina biztan da ez dela izango. Orain, hemendik aurrera txertaketaren eta pandemiaren bilakaeraren arabera, ikusiko dugu segurtasun neurriak erlasatu ditzakegun, ia posible bada. Segurtasun neurri hori erreparatuko diegu, pixka bat elkarrizketaren bitartean, baina lehenik eta behin Ipar Euskal Herrira begira jarriko gara, hasi zuten aurreko astean ikasturtea, eta murgiltze ereduaren antikonstituzionaltasun horrekin baldintzatuta, mehatxupean diote zehazkakoek, eta gainera badirudi murgiltze ereduaren inguruko txosten bat filtratu dela baita ere. Bai, egia esan da ikasturtea hasi dute, ikasturtea amaitu zuten bezala, ez da ziurgabetasun handiarekin hori da azpimarratu behar duguna, ez da. Egia da, Kontseilu Konstituzionalaren erabakia ez dela aurrera eraman momentuz gure kasuan, baina mehatxua hor dago. Eta lege edo konstituzioaren aldaketarik ez badago, mehatxua hor egongo da. Askotan erabiltzen dugun ideia, ez da, Damoklesen ezpata bat bezala gure ikastolen gainean egongo da, ez da. Gainera, hizkuntza gutxituen kontra Kontseilu Konstituzionalaren erabakia ezela momentuko kontua izan, gero eta argiago dugu, eta esan duzun bezala azken egunetan, ideia hori berresten duten datu gehiago ezagutzen ari gara, ez da. Gure ustez, Hezkuntza Ministerioaren diseinatutako plangintza baten jarraipena izan zen erabaki hori. Eta orain agertu denean, diguanen txosten hori, ez da, gogoratu behar duguna, 2019 urtean, Bretainian eta Euskal Herrian ibili zen Bernabe, orain ospetsu egin den ikuskari horrek, murgiltze ereduan dihardugun eskolen errealitatea ezagutzen, eta hortik aurrera txosten bat atara dau diguanena, eta hortan bi atal agertzen dira. Alde batetik, diguanek dituzten biziki emaitza honak agertzen da, baina hori eta gero zer agertzen da, ezin dela onartu eskola batek bretoiera hutsez funtziona dezan. Beraz, mehatxua hor dago, plangintza bat barruan dagoela pentsatzen dugu, eta egia esan da, ziurgabetasun handiarekin ibiliko gara. Ere egia esan da, datorren urtean, apirilean izango dira, hauteskunde presidentzialak, eta horrek gure ustez agian momentuzko neurriak hartzeari eragina egingo dio. Oso adi jarraituko dugu, zenolako bilakaera duen gaiak, eta Euskal Herrian ere bada erronketako bat, Euskara. Euskararen erabilera ikasleen artean bultzatzea, ikasgela barruan eta kanpoan. Askotan esaten dugu, guretzat lehentasunezko helburua da. Itzelarritan gainera, ez da. Ikasturte honetan zehar aurrekoetan bezala gure ikasleen euskarazko gaitasuna handitzeko, hainbat programa eta estrategia aurreikusi ditugu eta martxan ipiniko dugu. Hor daukagu besteak beste pulunpa egitasmoa, euskara emozioen bitartez murgiltzeko astea, UESirekin hainbat programa, orokorrean bultzatzeko gure lehentasunezko kontua izango da, ezta? Baina edozein kasuan gerora begira argi gelditu behar dena zer da, bide barriak aztertu eta asmatu beharko ditugu. Bakarrik edo beste zenbaitera agilekin batera.
Eta harago joateko euskara benetan bizi berritzeko oso garrantzitsua izango da euskara eta euskal kulturako beste eragile batzuekin, elkarlanean aritzea, instituzioerekin ere aritzea, ezta. Ikaslei bueltatuta, ikasleen arteko harremana euskeraz izartea lortu behar dugu. Uste zinbesteko helburua da. Eta beraien gainera autu hori egin behar dute emozioen bidez. Beraien hizkuntza delako. Ez da beste hizkuntza bat. Gure hizkuntza da eta atxikimendu hori lortu behar dugu eta hori izango da gure helburua, ez da. Helburua azpimarratzen duzuna behin eta berriro eta esan duzun bezala beste eragileekin elkarlanean. Gaiz aldatuta, COVID protokoloari dagokionean, izan ere ikasturtea esan dugu, pandemiak markatutakoa izango da, aurtengoa ere, joan den ikasturteko neurriak gutxi gorabehera mantenduta, ez? Eta presentzialtasuna bermatuz baita ere, baina faktore berri batek hartu du aurtengoan garrantzia eta da txertaketa, ez? Bai, egia zen da, txertaketa horre gongo da, eta gero nik azpimarratuko nukena ere, gure aurretan erabe asko maskara gutxi erabiltzen aritu direla udan, eta batzuk gainera txertaketa osoarekin iritsiko direla, eta hori ere kudeatuko beharko dugu, uda aurreko neurrietara itzultzean haien erreakzioa ikusi beharko dugu, ohitura hori nahiko galduta dago. Eta beste elemento bat mahai gainean ipiniko dute, kontuan izan beharko dugu ere arrisku handiena ikasle txikienak izango dutela eta ikusten ari gara, ezta? Alde batetik maskara ez da eramaterako, bestetik ez dutelako txertorik jasoko eta gero gainera interakzio handiago dutelako beraien artean. Beraz, nik uste dut arreta berezia ipini beharko dugu ikasle txikiekin, ezta? Eta ni gero uste dut ere, eta gaurko moduko eguraldia daukagun bitartean, kanpoko espazioak erabiltzea. Ni uste dut horretan ere arretan die ipini behar dugu. Aurreko kurtzuan ikastola askok erabili zituzten beraien kanpoko espazio horiek, eta ez bakarrik naturara joateko, baizik eta natura integratuz hezkuntza prozesuan. Nik uste dut hori elementu horiek oso garrantzitsuak izango dira. Eta zoritzarrez jarraituko beharko dugu maizkarak erabiltzen, segurtasun distantziak mantentzen eta aireztapena. Hauek izango dira neurri nagusiak. Espero dezagun txertaketa horren bilakaera ona izatea, eta gian, ez dakinik, amendik bizpairu hilabetera aldaketak egotea. Baina azpimarratu behar dena, EAeko Jaurlaritza, ez Nafarroko Gobernua, ez dutela ipini eperik kontu horretan. Beraz, hasiko gara, baina ez dakigu noiz egon daitezken aldaketak. Bai, esan egongo gara, ez, urtziarekin jokatzen jarraitu, eta esan duzu, aireztapen edo aire librean egotea lehentzea, eta gainera berrikuntza positibo batekin hasiko da aurtengo ikasturtea baita ere, ez, eskola kirola baimenduta, eta baita ere eskola eskapoko jarduerak baimenduta. Bai, egia zen da berri ona dudabarik, ez da, ikastola elkartea behin baino gehiagotan agertu gara horren inguruan, aldarrikapen hau bultzatzen, ez da, eta kirolean eskumena duten instituzioei eta erakundei eskola kirola berregiteko eskatu diegu. Entrenamenduak eta txapelketak, batzutan hori ahaztu egiten da, eta pandemia hasi zenetik umeek eta nerabeek hainbat mugapen izan zituzten, udalekurik ez, kirola eta kultura, eta eskola itzuli zirenean, itzuli ziren, baina kirola ez zegoen eta kultura ere ez. Eta biak ala biak ezinbestekoak dira aurren hezkuntza prozesuan. Bai eskola orduetan, bai eskolaz kanpokoetan. Eta ezin dugu jarraitu gure aurrak jarduera horiek egin gabe egon daitezen. Eta egia da, beste gauzatxo bat ere komentatu behar dugu. Badakigu askok kirola egiteari utzi diotela eta berreskuratu egin behar ditugu. Ezinbesteko, gure hezkuntza prozesuan ezinbesteko elementua da kirola eta nola ez kultura. Ez bakarrik heziketa intelektualerako hobekuntzak ikusten direlako ondoren, baizik eta baita ere osasun fisikorako ere giltzarria delako hori ez, kirola egitea. Eta baita ere normalean umeen kasuan are gehiago ez. Bai, azken finean, nik uste dute lehen esan dakoa.
gauza asko, mugapen asko egon ziren, eta bueno, gainera umeak era ezberdinean bizi dute, oso ume kirolarientzat oso gogorra izan zen aurreko ikasturtea, edota, bueno, kultura arloan, bueno, gustuakoa dutenek. Orduan, nik uste dute, bueno, gabezi horreri buelta emon behar diogu, eta gitzinaka joan behar gara berreskuratzen olako ekimenak, ez da. Eta honekin lotuta ere, beste berrikuntza txiki bat, baina agian txikientzat handia izango dena, patioan objektuak partekatzeko baimena izango dutela baita ere. Bai, askotan esan dugu talde lan hori, ez da, partekatzearena ere pasan urtean muga izugarri bat izan zen, ez da. Bueno, hezkuntza talde, sozializazioatzeko moduan ulertzen duguno, olako galera izugarria izan zen, eta, bueno, partekatze hori oso garrantzitsua da, ez da. Oraindik ere, mugekin, dinote hor komentatu duzuna, oraindik ere, bueno, muga batzuekin izango da, baina, bueno, egia da, bueno, talde lana egiteko, eta, bueno, guztien artean jolasteko, bideratzen duen neurri bat, eta zentzu horretatik oso positiboa. Komentatu berri ditugun aldaketa guzti hauek eragin zuzena izango dute ume eta neraben osasun mentalean. Pandemiaren ondorioz, ikusi ditugu zenolako datuak utzi dituen, ez? Neraben artean, arreta psikiatrikoa behar izan dutenen artean, 50% hazi eginda esaterako, ez? Hor ere erronka egongo da ikastoletan. Bai. Konfinamentuan asko ikasi genuen, baina bereziki nik uste dut kurrikuluna edukiak trukatzea, baina askoz gehiago dela eskola. Eta aurrez aurreko jarduna oso zaila dela ordezkatzea. Irakasleen gertutasuna, berotasuna, begirada, umorea, esku hartzea, improvisazioa, harremana. Lehen esan dudan, aipatu duzun errealitatea aurre egiteko ikasketa prozesuan izaera sozialean jarri behar dugu fokoa. Pertsonen arteko elkarrekintzaren bitartez, berdineko interakzioa sustatuz, erreferente baten laguntza jasoz, eta ikasketa lehen pertsonan biziz eta esperimentatuz. Guzti horretarako ezinbestekoa da talde izera, komunitate bateko kide izatea. Hori bai. Segurtasunak interakzio erabat azkean lortzeko zailtasunak izatera behartuko gaitu oraindik, eta, bueno, neurri guztiak ezabatzen aldirenean, interakzio sozialeari berriz bultzatu beharko dugu, argita garbi. Eta gai honekin lotuta, osasun mentalarekin eta hezkuntzarekin erlazio zuzena duen erpinetako bat da ebaluazio sistema, ez? Zer nolako ebaluazio sistema alako osasun mentala ere eragina izan dezake ikastolek, zer nolako apustu egin duzue honetan? Bueno, guretzat ebaluazioak hezitzailea, hezigarria izan behar da, eta hobekuntzarako balio behar du, ez da? Bestetik gure ustez ere, ebaluazioak sistema osoa ebaluatu behar du, ez da? Garbi eduki behar duguna da urrengo elementuak. Lehenengo eta behin zer ebaluatu behar da, ez da? Guretzat, esan dakoa, hezkuntza sistema osatzen duten elementu guztiak ebaluatuak izan behar dira. Zertarako? Bueno, gure ustez edozein ebaluazio sistema hobetzeko izan behar da. Horretarako, tresnek eta metodologiak garrantzitsu handia hartzen dugu. Guretzat, ikasleen ebaluazio ikuspuntu kompetentzial batetik egin behar da, ez da? Eta nola, Euskal Herriko ebaluazioa gure hezkuntza sistemari egokitu behar zaio, horregatik askotan aldarrikatzen dugu, ebaluazio sistema propio bat eraiki beharko genuke, ez da? Alde batetik besteekin konparatzeko balioko duena, baina baita ere gure ezaugarrietara egokitzeko ere. Oinarrian bi ebaluazio bota dago, autoebaluazio eta kanpo ebaluazioa. Biak ala biak guretzat garrantzitsuak dira. Lehenengo arekin ebaluazioaren barne kultura ezarriko du ikastetxe bakoitzak, ahulguneak eta indarguneak ezagutzeko tresna, eta bigarrena beste eragile eta sistemarekin konparatzeko ezinbestekoa izango litzateke. Eta baita ere erronka gaurkoan, aurtengoan, Euskal Kurrikuluma zehazten jarraitzea eta horren aldeko apustua egiten jarraitzea. Bai, urteak daramagu Euskal Kurrikulunaren garrantzia azpimarratzen, ez da? Ezinbesteko da gure kurrikulum propioa izatea. Munduko estatu guztiek kurrikulum gaiari emoten diote garrantzia handia, ez da? Herri baten hizkuntza, kultura, historia, izaera transmititzeko eta mantentzeko,
oinarrizko tresna bai da, ez da. Eta bai, alegin berezia egingo dugu, eta horretarako hiru oinarri nagusitan kokatzen dugu gure alegin hori. Lehenengo eta behin hizkuntza, ez da? Lehen esan dugu. Gure hizkuntza euskara da, eta berau izango da eskola eta irakaskuntzako hizkuntza, ez da? Hots, euskara euskaldunen hizkuntza, eta ondorioz euskal kurrikulunarena ere. Eta beste hizkuntza batzuk ikasi eta erabili behar dira, baina beti jakinda gure hizkuntza euskara dela. Herri izaerari eutsi nahi badiogu, euskararen garrantzia koska bat igo beharko dugu. Eta bestela, gaur egun gertatzen ari zaiguna, gertatuko zaigu. Ikasleek pentsatzea euskara ikasi behar den hizkuntza bat dela, baina ez dela bere hizkuntza. Ez dela harremanetarako edo lanetarako hizkuntza. Beraz, ikasiko dute ala nola, baina ez da berena zerbait izango. Bigarrena, izaera. Zer nolako gizartea nahi dugu euskaldunok. Hori da oinarrizko galdera eta erantzun horren arabera ezi eta formatu beharko ditugu gure gazteak. Gogoetarako galdera bat. Zer nahi dugu gure seme-alabak izan daitezen? Etorkizun profesionalak eskatuko dizkien ezagutza espezifikoak ikasiko dituzten pertsonak edo guzti horiek euskal testuinguru baten ulertu, sentitu eta biziko dituztenak. Guk argi daukagu. Eta hirugarrena, esparrua. Euskal kurrikuluna esparru guztietara zabaldu behar da. Eta azpimarratzen diren balore eta oinarriak, euskal kurrikuluna azpimarratzen balore eta oinarriak, zipristindu behar dituzte kurrikuluna osatzen duten esparru guztiak. Eta ildo honetatik, garrantzia hartzen du baita ere inklusioak, ez? Balioen erpinetako bat. Bai, guretzat askotan esan dugu, herri apostua dela, inklusioa. Eta herri bezala gaur egungo egoera ondo aztertu eta gero, hezkuntza eragile guztiok irten bide integralak adostu behar ditugu arazoari aurre egiteko. Hau da, hezkuntza eragile guztiok konpromisoa izan behar dugu horretan eta ikastolok gure erantzunkizuna betetzeko pres gaude, nola ez, ezta? Segregazioa arazoa delako guretzat ere. Eta geuk ere, bukatu nahi dugu bazterketa hori, ez da. Dena den ezin dugu ahaztu hezkuntza aukera inklusiboak ikasleriaren egoera desberdinak hartu behar dituela. Kontuan, ez bakarrik askotan buruan beti daukaguna, jatorri atzerritarra duenen ikasleena, baina hor ere badaukagu behar izan bereziko ikasleena, genero desberdintasunarena, sexuarena, gizarte desberdintasunarena, erlijioena. Eskolak aprenda izerako behar izan anistasunari arretaz erantzun behar baitio noski. Eta noski ezin ditugu begiak utzi eta egungo errealitatearen aurrean atzerritar jatorria duten ikasle askok eskola publiko zein kontzertatu batzuetan eskolatzen dira eta horrek ez du laguntzen eskolatzea modu inklusibo eta orekatuan eta anistasuna ziurtatua izan behar den. Horregatik, proposamen bat aurkeztuko nuen eta proposamen horretan bi mota neurriak ipini genituen mahai gainean. Bata etxeari begira eta beste batzuk administrazioari. Etxera begira horrekin lanean ari gara, arreta planekin, bekare sistemarekin, eta gero administrazioari ere eskatzen dioguna da banatzerakoan edo pizkate eskola taldeetan egin behar dena bestera batera egitearena, ez da. Administrazioa aipatu duzu eta Bildarratz Hezkuntza Sailburuarekin duzuen harremanei buruz galdetuko dizuet, izan ere mahai gainean badaude hainbat gai, eztabaidatzen ari zaretenak, adibidez Arabak, Bizkaia eta Gipuzkoarako hezkuntza lege propioarena edo publikotasun eredu berri bat eraikitzearena, nola daude harremanak? Bueno, esan da, oporretara joan aurretik, ustelaren amaieran bilera bat izan genuen. Logiko, beti izaten dugu lako bilerak kurtsoaren amaieran, egin genuen alazan ikasturteari errepaso bat egin, eta bestetik hezkuntza sailak ikasturte honetarako dituen planak ezagutu. Eta bilera horren, COVID-eri aurre egiteko berrezko neurriak implementatzeko jaseko genituen baliabideak tratatu genuen, nola ez hezkuntza akordia eta legea, euskara gure hezkuntza sisteman duen egoera, eta ere lonloeren ezarpena gure hezkuntza sisteman tratatu genituen. Aipetzen duzu legea eta egia esan da Eusko Jaurlaritzak aeko hezkuntza sistema arautuko duen lege bat egiteko apostua egin zuenetik 8 urte baino gehiago igaro direnean, zaila egiten zaigu jakitea hezkuntza sailburuak esan da publikoki esan duena,
beteko den ala ez, baina gu bintzat konfidentzarekin jarraituko dugu. Printzipioz badirudi ikasturte honetan akordioa lortzen saiatuko direla eta beste legegintzaldi honetako beste 2 urteak erabiliko dituztela legea aurrera eramateko. Guk argi daukagu jarraituko dugu aldarrikatzen hezkuntza sistema osoa arautzen duen legearen beharra, ezinbestekoa dela, gai askotan, esate baterako euskararen alorrean ezinbestekoa da, nahi badugu hizkuntza ereduak bertan bera geratzea eta murgiltze eredu bat aurrera ateratzea, lege aldatu behar da bai ala bai, baina beste hainbat gaiak badaude, lehen aipatu duzuna, inklusioarena, baina ebaluazioa, 11 gai daukaguz mahai gainean, eta guretzat ezinbestekoa da aldaketa hori. Pandemiaren garaian argi ikusi genuen, gure hezkuntza sistema aldaketa sakon bat behar duela, eta, espero dezagun, Bildarratz esandakoa, beteko dela oraingoa, baina esandakoa 8 urte baino gehiago pasa dira apustu hori mahai gainean ipini zenetik, eta, urte asko dira. Bai, urte asko, horren inguruan hitz egiten jarraituko dugu seguru asko, eta amaitzeko errepaso egin dugu, ikastolek ikasturte honetan izango duten erronkei buruz, positibotasunekin hasiko da urtea, zenolako aurreikuspenak dituzu? Nik uste dut amaieran aipatu duguna, ez da? Nik uste dut hor, erronka handi bat daukagula, alde batetik legearena, eta, euskararen egoerari buelta emotea, guretzat ametze bat da, ez da? Nik uste dut oso kezkatuta daudela hezkuntza eragile guztiok, eta nik uste dut gizartea ere oso kezkatuta dago. Eta ezinbestean egoera horri buelta emon behar diogu, eta nik uste dut urte klabe bat izan daitekela horrei heltzeko, ez da? Jaurlaritzaren aldetik ere konpromiso bat ikusi dugu arlo horretan, eta espero dezagun betetzea, ez da? Egia esan da hori aurrera eramateko Jaurlaritzaren aldetik baliabide gehiago ipini behar direla argi daukagu, eta horrela eskatu diogu eta aldarrikatuko dugu. Eta gero gurera etorrita, nik uste dut aipatu behar duguna da, berri on bat, ez da, datorren urtean 112 ikastola izango garela, Bardosen Sarnego ikastola zabaldu dela, larun bat honetan egingo du hasiera ekitaldi ofiziala, baina guretzat berri ona bada, nik uste dute iparraldeko ikastolen osasun ona adierazten duena, eta Euskal Herriko leku guztietara joan nahi dugu, eta momentu honetan hor egongo gara, Bardosen. Mezu horrekin, geldituko gara, Koldo Otillotu ikastolen elkarteko lehendakaria, eskerrik asko gurean izateagatik, beste behin. Eskerrik asko zuei.